Zer esango likukete horma hauek, haien sentimenduak entzunarazteko gai izango balira. Zein erreginak egindulo gela hauetan? Zein duke ibili da paseoan lorategi hauetan? Aieteko jauregia, Gaskoniar jatorriko Aiet familiaren antzinako lurretan dago. Etxe horretatik hartu zuen izena, 19. mende amaieran, gaur egun Aiete izenez ezagutzen dugun auzoak. Ordura arte, Amarako gaina esaten zioten ta. Landetxea, ondasunak eta Aiete izenez ezagutzen diren lurrak, Bailengo duke-dukesek erosi zizkieten, Ernaiz eta Saleses familiei 1865 izan ere, Donostiarra zen dukesa. Lur saila eta inguruko beste lur batzuk elkartu ondoren, 1878an duke-dukesek jauregia eraiki zuten. Dirudienez, lana Adolfo Ombrek arkitekto frantziarrarena da. Lorategiak bestalde, Baionako Pierre Dukas eta Perez lorezainak sortu zituen. Duke-dukesek harreman estua zuten Espainiako errege familiarekin. Horregatik, Maria Cristina erreginari jauregia eskaini zioten, udak Donostian igaro zitzan. Erreginak jauregi hartan pasatu zituen udak, harik eta 1883an Miramarrera aldatu zen arte. Udan, Donostia herrialdeko gune politikoa izaten zen. Jauregiaren urrengo jabeak Casa Valentziako konde-kondesa izan ziren. 1913 urtean erosi zuten. 1887ean Donostiako udala Aiete erosten ahalegindu zen alferrik. 1940an aldiz, lur saila eskuratu zuen Espainiako estatu buruari eskaintzeko. Francisco Franco diktadoreak bertan pasatu zituen udak 1973 arte. Garai hartan, udaran, gobernuak Donostian egiten zuen lan, eta jauregiko aretoetako batean egiten zituzten ministro kontseiluak. Diktadorea hil ondoren, udalak hainbat berrikuntza egin zituen jauregian. Donostiara etortzen ziren agintari eta pertsonaia ospetsuentzako, ostatu bilakatzeko, eta udalaren ospakizunetan erabiltzeko asmoz alegia. Jauregiak Frantziako estilo neoklasikoa du, eta sotoa eta 3 solairu ditu. Azken solairua, txapitulatuta eta arbelezko ezkatez estalita dago. Juan Jose Gurrutxaga arkitekto donostiarra arduratu zen, jauregia zabaltzeaz Casa Valentziako konde-kondesek hartu zutenean. Fatxadaren estiloari eutsiz eta altuerak errespetatuz, eranskin bana jarri zuen eraikin nagusiaren 2 alboetan. Jauregiak gaur egungo itxura hartu zuen beraz. Horrez gain, Aieten, zalditegia, usategia, iturriak eta lorategietako ohiko urmaelak ditugu. Lorategiak 19. mendeko modaren irizpideak jarraitzen ditu. Diseinu ingelesa edo paisajista. Garai hartako erromantizismoaren ondorioz, paisaiak, natura eta espazio misteriotsuak berreskuratzeko ahalegina egiten zuen. Lorategia, toki intimo bihurtzen zen, gizakiak naturarekin bat egintzezan. Landareei dagokienez, bertako landare barietate zoragarria dago, hala nola gorostia, agina edota astigarra. Landare exotikoak ere badira, adibidez, ginko biloba edo sekuoia ikusgarri bat. Proiektu berriaren bidez, Aieteko jauregia eta lorategiak, auzoko kultur eta gizarte eragile bihurtu dira. Aieteko etorkizunaren protagonista zeu zara. Kontai ezaizkiezu zeure bake esperientziak, eraikin honetako paretei. Ezagutu zazu.